Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Asmakizun bat. Zer da, zenbat eta gehiago kendu, orduan eta handiago egiten dena. Bai, zuloa. Beste asmakizun bat. Zenbat lur kendu behar da harrobi batetik minerala ateratzeko. Bueno, kalkulatzen da, kobrearen kasuan, tona bat lur kendu behar dela kilo eta erdi kobre ateratzeko. Beraz, galdetzen aldugu mugikorra hau egiteko, zenbat lur ze harrobiak egin dira. Agian lehenengo galderak beste erantzun badu. Zer da zenbat eta gehiago kendu orduan eta handiago dena? Ba, zoriontasuna. Zenbat eta sinpleagoa, orduan eta ederragoa. Gaurkoan, mehatzaritzaz arituko gara. Aldudeko mendia, Erregeren mendiak. Nafarroako Doneiake bidearen ibilbide nagusiaren atea da Aldude mendia. Mendez mende, batzuek eta bestek, ederki gutiziatua. Balio handiko gauzak dituelako, oian ederrak, urrugaria, fauna oparoa eta bazkaleku bikainak. Horregatik izan da mugaz bi aldeetako abeltzainen arteko liskar eta tratu iturri. Bueno, eta gaurkoan Jon Errandonearekin gaude, beratarrarekin. Xo, Jon. Egunon, bai. Bera geologoa, geologian doktorea eta EHU ikerlaria da. Eta berak, eginen digu sarreratxo bat bertzerik gabe mehatzaritzaren inguruko kontu honi. Berik zalantza bat, Jon. Ezagin mehatzaritza gauza modernoa den, historian beti egon den zerbait den, nik entzuna dut adibidez, Erdi Aroan, arrobi bat egitea hori kristoin sakrilegioa zela, ez? Amalurra zulatzea zela, gaur egun norabite balio moral horiek desagertu dire, ez? Gaur egun egiten ditugu hemen arrobiak non nahi eta ez dugu arazo gehiegirik horrekin. Bai. Egiarran errango nuke mehatzaritza dela gizakiaren historiarekin bat joan den zerbait, ez? Garatzen joan den zerbait. Azkenean hor, prehistoriatik ja dagoeneko hasi zirenean lantzen lehenengo tresnak, lehenengo gauzak, dagoeneko hasi ziren ustiatzen, orduko arroka batzuk aukeratzen zituzten, gogorragoa zirelako, zorrotzago bihurtzen zirelako. Eta nik uste gizakiaren evoluzio guztian eta gaur eguneko gizartera arte, zientzian oinarritutako garapen teknologiko guzti horrek eskatzen zuela nolabaiteko koste material bat. Ez nahi dut gurpila asmatu zenetik, bombilla, gaur eguneko internet arte, garapen guztiek eskatute material ustiapen hori, ez? Orduan, hasieko lehenengo zibilizazioetan kobre ustiatzen zen bezala, gero erromatar garaian burdina eta dozen gauza, nik uste ez dela kontu modernoa eta gizakiaren historia bezain zaharra dela, ez? Bakarrikan gaur egun igual bai teknologia berriekin, orain arte ustiatzen ez ziren elementu berriak ustiatzen ari garela. Pixket, ez dakit adostu dauden, erraten alda garapena bera eta gure jendarte modernoak oinarritzen direla materialen erabilera gero eta intentsiboago batean, erran nahi dut, ez? Seguraski egiteko gurpil bat bere garaian behar zen egur zati bat, gaur egun egiteko autoelektriko bat behar dira, ez du nahi pentsatu zenbat mineral, ez? Orden erraten alda, gaur egun, gero eta konplexuago dela, gero eta mineral gehiago behar ditugula. Nik uste zuzenki lotua dagoela azkenek urteotan eman den konsumismo maila igora handiarekin, ez? Azkenen orain dela 100 urte konsumitzen zena edo behar zena, nik uste gutxi ikusteko dula gaur egun behar dugunarekin, ez? Generatu behar denarekin bakoitzak badu ditun onura guztietarako, ez? Orduan alde hortatik gaur egun gehiegizko ustiapen bat ematen ari dela uste dut, bai. Eta, hain zuzen ere, erran dezakegu
mendebaldarron jendartea, nolabait ere jendarte, ez dakit, mineral bat dela, jendarte mehatzari bat dela, ez? Ez dakit adosta den, erran dugu, bueno, historia guztian zehar egon dela, baina gaur egun bereziki mehatzariak gara, ez? Bai, nik uste batez ere herrialde, ez dakit mendebaldeko herrialde garatutako jendea noski bai, potentziak beti ustiatu izan dituzte herrialde garatutako errekurso naturalak, eta horrekin lotuak, noski, herrialde garatutan bizi garenak, eskatzen dugun ustiapena egitzez handigoa da herrialdez garatutakoa, baino alde hortatik nik uste baietz. Eta, Jon, hau seguraski etorkizunean, gero eta presentiago egonen den zerbait da, ez? Gaur egun gero eta gehiago solasten da, bueno, teknologiak behar ditugula, digitalizazio, transizio ekologikoa, eta horre guztiak baditu bere errekerimendu material ikaragarriak. Beraz, pentsatzekoa da, ez? Etorkizunean gero eta gehiago egonen dela presio bat, bertako mineralen gain, ez? Bai, errandudan bezala azkenek urteetan aunitzari da igotzen eskaria, elementu da material kritiko guzti hauetan, eta gainera aurreikuspenek ematute oraindikan gehiagora joango dela, nolabait hasteko igual bertze herrialdekiko dugun dependentzia gutxitzeko, horrek dakarren koste ekonomiko edo ekologiko gutxitzeko, orduan kanpotik ikarri behar espaldin badugu, bertan ustiatzen hasi beharko gara, eta horrek elementu batzuetan seguraski leku konkretu batzuetan igual handitzen alduela presioa ustiatzeko. Oain, ikusi behar da leku bakoitzean zer den ustiatu behar dena, zein diren egiten beharrezkoa den edo ez, berteko jendea kontuan hartu behar da, ikusi behar da ze inpaktu ditun, ikusi behar da, nik uste kasu bakoitza aztertu behar dela bereziki, ustiatzen edo mehatze bat ireki, orokortu beharran kasuz kasu ikusi behar da, eta ikusi behar dira gauza guzti horiek. Ez da berdina hoixen egitea nizarrakit, ez? Segurazki basamortu baten erdian, naiz eta izango dituen bere kalteak ekosistemetan eta bar, ez denez egitea justo nukleo urbano baten ondoan, ez? Nik uste transizio energetikoaren izenean ezin da edo zer gauza egin, edo zen lekutan. Eta, Jon, ez dakit, zirriborratzeagatik, zein izaten dira arrobien eta mehatzen inpaktu nagusiak orokorrean? Pentsatzut horre polemika badela, baina, bueno... Bai, azkenean, ez dakit, mehatzaritzak errekurso natural batzuk ustiatzen ditu, igual, abeltzaintzak, nekazaritzak errekurso biologikoak ustiatzen ditu bezala, mehatzaritzak errekurso geologikoak ustiatzen ditu, ez? Eta errekurso geologikoak ustiatzerakoan bai edo bai ingurunea eraldatzen da, orduan lehenengo inpaktu eta gainera bisualena, ez? Ingurunearen edo ustiatzen den lekuaren eraldaketa, ez? Berez, praktika hon batzuk eraman da, ez litzateke hortik agitzurrun joan barko, hau da, mehatze bat irekitzerakoan behar diren azpiegiturak, errepide berriak, makineria, horrek baditu inpaktu negatiboak, ez? Hau da, jendea edo herritetik hurbil baldin baduzu makineria unitz, edo herritik hurbil zulo handi bat agerian, edo nik uste horiek inpaktu negatiboak direla, baino praktika txarrak eramaten badira, eta unitzetan hori da nik uste mehatzaritzak izan duen edo baduen fama txarraren errudun, praktika txarrak eramaten baldin badira, horreri gehitu behar zaio kutsadura, ez? Lurren kutsadura, uren kutsadura, airearen kutsadura. Nik uste hori aldatu edo ekidin behar den zerbait dela, eta hortarako nik uste agintariek, enpresariek badutela zer egin lehiak zorozten, eta bai. Eta lur horiek ere, Jon, ez egitatu egon gozaren, haunditzetan edo normalki betirako desagertzen direla, ez? Bueno, ez du igual zertan, baino normalki belai batean, hor erabiltzen dena nekazaritzarako, egiten bada arrobi bat, segurazki hori urte luzez, mendez ezpada, ez da erabiltzen alko nekazaritzarako adibidez. Desagertzen da bertze modelo bat, adibidez. Bai, argi dagona da zerbait ateratzen bada, lur hortatik zerbait ateratzen bada, eta zulo handi bat egiten bada, adibidez. Nahiz eta unitzetan enpresak gero behartuak dauden hori nolabait berreskuratzera edo, unitzetan hor gelditzen dira. Ez zaie obligatzen hori egitera, eta orduan azkenean ikusten duzuna begibiztara da zulo handi bat. Eta zulo handi horretan ezin da gero berreskuratza zaila da, ez? Orduan nik uste hortan ere gogorrago izan beharko zirela, eta enpresi nolabait pixka bat neurriak zoroztu edo berreskuratzen lan horiek nik uste hobetu behar direla. Bueno, Jon, eta azkeneko galdera bat egin nahi nizun. Ez dakit batzutan, ez aldugun jarrera pixkat hipokrita bat, herritarrok, ez? Zeren erraten dugu aixe, arrobien kontra gaudela, baina gero nahi ditugu mobilak, smartwatchak, autoak eta joan saloura urtero, ez? Orduan, karo, seguraski hor badago, ez dakit, kontraerran punto bat, arrobiaren kontra egon, baino aldi berean,
kontsumo maila handi bat nahi izatearen artean, ez? Hor segurazki badago kontraerran bat, ezakita ados zauden horrekin. Bai, eta bueno, ni horta naiz aditua, baino herritar bezala jartzen naiz, eta azkenean normala da herritik hurbil edo zure ingurunetik hurbil zulo bat egin nahi denean, gainera unitzetan kanpoko enpresa batek edo, pues nolabaiteko jarrera negatiboa sortzea, ez? Neri bertan ere seguro sortuko zidala. Kontua da zergatik da hori, haunitzetan igual egiten dira gehiagikeriak, ez? Edo ez da egitan errespetatzen bertako jenderen nahia, edo etekinak haunitzetan kanpora joaten dira, orduan, nik uste egitan bertako jendea kontuan hartu behar dela, etekinak ere nori baten diren kontuan hartu behar dela, orduan zaila da, denen nahi dugu teknologia berri bat, nahi dugu denek errepidobiak, nahi dugu mugikorrak, baina horrek ez du erran nahi edozein lekutan egiten aldenik arrobi bat, orduan lehen errandudan bezala, ez? Kasu bakoitz aztertu behar da, eta jendeak ere barne hausnarketa egin beharko luke, ez? Edozein kasutan oreka bat bilatuz, bai. Hoixen, segurazki eman beharko dugu hausnarketa bat ere beharrezkoa denaren inguruan, ez? Hori da. Agian, hoixen, ez dakit. Denek izatea, hoixen, smartwatchak eta kristoin telebistak, igual ez da beharrezkoa, eta beraz horrek nolabait ere ez du legitimatzen arrobi bat egitea horretarako. Edozein kasutan, ez gara horretan gehiago sartuko. Bakoitzaren esku uzten dugu, Uzten dugu, hortzen, hausnarketa, eta orain bagoaz erdizera, hango arrobi proiektuaren inguruan zerbait gehiago ezagutzera. Bueno, eta mehatzaritzarekin segitzeko Jon Elizetxerekin gaude, bera Erdiz Bizirik plataformako kidea da. Egunon, Jon? Zuri ere, Gorka. Bueno, zuri galdetu nahi genizun, mehatzaritzaren arira, hain zuzen ere, baztanen dagoen arrobi proiektu horretaz, Erdizeko kontuaz. Bueno, kokagaitzazu pixke, Jon, zer da Erdiz, non dago hori? Bai, Erdiz, baztango hiru bazkaleku komunaletako bat da, eta hain zuzen ere, Iruitetik eugire daien errepidean bazterreko aldean, Artesegan ezkerreko aldean gelditzen den, bazkaleko komunala. 2017 garren urteaz geroztik, Esteribarre eta Baztan arteko muga administratiboak aldatu ziren, gure ustez Magnak ala bulketuik bere estrategia enpresarialan parte, eta orduz geroztik, legalki eta administratiboki Esteribarren dago bazkalekoan parte bat eta beste parte bat Baztanen. Baina, Baztango partea komunala da, eta Esteribarreko partean dagoen bazkalekoan partea, Baztango lur propietatea edo Baztango lurrak izaten segitzen dute. Hortaz, guk erraten duguna da, zuzenean, modu batera edo bertzera, Baztan nahi dela eragiten diona proiektu honek. Eta egin nahi dutena da arrobi bat, ez? Hor dago Magnesitas Navarra enpresa, eta badu magnesio ateratzeko proposamen bat. Zertan datza arrobi hori? Zuzena izeteko nahi dutena mehategi bat da. Mehatzaritzan lan egiten duen enpresa bat da, Guller multinazionalaren filial bat dena hain zuzen ere. Eta hortaz, beraiek erraten dutelaik Nafarroko enpresa bat dela eta hemen erabakiak hartzen dela, gezurre da, azken finean bereziki diru funtsa Frantsa eta Grekoen menpean baitaude, eta beraiek nahi dutena da lurrazpitik magnesita. Magnesita da mineral bat, gehien bat erabiltzen dena nekazaritza munduen fertilizantetako, gero erabiltzen dena ere bai industria siderurgikoan laben nolapait ere aislante edo material refraktario bezala, baina batez ere nekazaritza munduen erabiltzen den material bat da, eta franko zabaldua dagoena sektorean gainera. Nekazaritza industrialean edo, Bai, zoritxarrez industrialetik haratago daien nekazaritzan ere erabiltzen dena da, baina bereziki nekazaritza industriala eta intensiboan erabiltzen den material bat da, hain zuzen ere, lurran produktibitatea goratu ahal izeteko, eta hortik nekazaritza, denek dakigun nekazaritza eredu jakin bet, indertu eta bulketu ahal izeteko. Jon, arrobi honek, pentsatzen dut kalte bisuala ikaragarri izanen duela, baina hau horretaz haratago ere daie. Zein da zuen ustez arrobiak ekartzen dituen kalte nagusiak? Gure idurikoz, mehategi honek karriko luzken ondorioak ezin dire minuto batez azaldu. Luzeak eta zabala direlakoz, baina hasteko eta ingurumen kalteei dagokionez, denek badakizen bezala, Natura 2000 sarearen baiten, Nafarroako eremu abestuko sarearen baiten
dago Aldudemendi izena duen bai. zaintza berezirako eremua, zek erraten zaiona erderaz. Lehenbiziko eremu babestu izan zen, lehenbiziko zeka izan zen Nafarroan izendatu zen hau. Eta unek, arrazoi nauniz dauzke ala izendatu izeteko, ez? Eta artean espezie babestu betzuk eremu hortan bizi direlakoz, eta baita ere badaudelako fauna eta flora berexe direnak bertan. Eta hoiei, dudik gabe 100 hektareako zilo bat inguru hortan, errotik aldatiko luke beren habitata eta beren inguru, eta hortaz espezie horiek arriskuen jarri, eta dudik gabe horko errekai, horko espezie babestu horiei kriston kaltea inen lioke. Baita ere kaltea, aipetu duten bezala errekai, horko errekak xiatuko bailuzke eta erreka baten gainean, erdizko errekan gainean, eta gero ondotik urtzeleko errekara kalteak ailegatiko zirelakoz. Tokile, espezie babestue, badire errekan berian dauden espezie babestue desberdinek, horiek azaletik ingurumeneko kalte larrienak. Baina baita ere kalte ikeragarri nien liozke baztango tokiko ekonomiai. Baztango ekonomia landa eremuko ekonomia bat izenta, da ekonomia bat elkarren arte bereziki enpresa txikiek edo autonomoez osatu edagona, eta elkarren arteko modu sinbiotikoan hartu emanean funtzionatzen duena, ez? Erdizen dauden eta kudeatzen duten eta haziendagaten dugun nekazariokek, gero kooperatibara gaten gara, hemengo burdindegietara gaten gara gasolindegietara, hemengo tailerretara, eta hortaz guk 4 eta 9 familia baino gehiagok erabiltzen dugu erdiz, eta horko nekazaritza desagertuko balitzeke, tokiko ekonomian kriston inpaktu edo kalte izanen luke inongo dudik gabe. Eta, Jon, kalte horietaz gain, izan duzu orain, seguraski, azken orduko berri txar bat, ez? Pesisaren historia, UGEP, euskeraz. Zer da hori eta zer da zuentzat berri txar bat? Guretako berri txar bat da, zeren Nafarroko gobernuai eskatuko dio enpresak udalez gaindiko eragin plan bat bezala tramitatzea proiektu hau, ez? Berak argudiatzen duena da, udalerri batei baino gehiago eraginen liokela, eta ez naiz argumentarioan sartuko, baina beraien helburua da baztandarron hitza gainetik pastu eta beraien proiektu hau inposatzea. Beraiek nahi dutena da proiektu hau beldurra baitute baztanen babesa nahiko egizain ote duen, baztango instituzioetai, gure eskumenetai, gure ohituretai gainetik pasatu eta proiektu hau inposatu Nafarroko gobernuan bidez. Eta jo, gaurkoa bakarrik sarrera txiki bat izan da honi, baina hemen ere ekologia solasten garen, modu integral batean, oso batean, galdetu nahi nizun. Harrobiari ezetz errateak ere eskatzen du aldi berean gure bizitzetan aldaketa bat emateak? Edo, erraten alda berdin-berdin, harrobiari ez, eta nik segitzen dut berdin ere bizitzarekin. Eskatzen du? Hausnarketa bat? Bai, nik uste dut, olako proiektuak aitzinean izen gabe ere, aitzinean daukegun krisi klimatiko eta sozialen aitzinean nahi eta nahi ez, zer pentsa honiz badugule. Gure espektatiba vitalak, gure kontsumo eredue berez errotik aldatu beharko dugule, zeren eta horren inguruko hausnarketa batin eta nolapaitereko bizi eredu koherentiak izeten hasten ezpalin begara, olako proiektuak azkenean hemen ezpalin beda bertzeleku betean garatu beharko direla, ez? Azken finean, nekazaritza produktibista eta intensibista bat bulketzen nahi gara gure elikadura ohitura intensibo horiek edo elikatzen segitzeko, eta modu berian nekazaritza eredu horrek olako proiektuek inalizetia eskatiko du, azken finean horiek elikatu alizeteko fertilizantiak eta lehen gai merkeak lortu alizeteko. Hortaz, zer pentsa unitz badugu, baina dudik gabe nik uste dut badaudela alternatibak ere bai olako proiektuen aitzinean, eta horiek dire indertu behartugunek. Hortzen egin dugu mehatzaritzaren gaira sarrera bat, erdizeko adibidearekin, eta hitz batzuk bakarrik izan dira, baina hau izanen da seguraski 21. mendean determinantea izanen den gai bat, eta eztabaida andana sortuko dituen.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.